Kaixo, ongi etorria. Ekuazio batean pauso guztiak eman behar direnean, hori nola egiten den ikusiko dugu. Baina aurrez, beste hau egingo dugu, beste ekuazio hau, errepasatzeko gauza berri bat askotan ahaztutzen zaiguna. Ez du, parentesiarik, baina beste zailtasun bat badu. Orduan, hasiko gera. Lehenengo zein bat dugu parentesiarik ez badaude, izendatzaileak kendu. Orduan, hortarako multiplo komun txikira aukeratu behar dugu. Multiplo komun txikira izango litzateke 6. Orduan, bana denak bidertu behar ditut 6-ekin. Orduan, jarriko dut 2-eren eta 6-ekin bidertu. Ken, hori bai 6-ekin. Honi parentesia jarriko dugu. Hori bai. Hori bai jarriko dut horrela, aurreatzeko. 6 bider bat, gehi, hemen ere parentesia. Ni bai badut 6 bidertzen, eta hemen 3 zatitzen, simplifikatu daitezke. Egin daiteke dagoetara, 6 da, 3 bider 2, eta goian dago 2, eta 2an 3, kendu ezaket. Horren, gehituko litzaiek edake, 4 bakarrik. Beste aukera bat, da egitea, 6 bider 2, 12. Ze hau, 6 hau, beti egin da bidertzen goikoarekin, zenbakitzailearekin. Horren, 6 bider 2, 12, zati 3, 4. Jarraitzen dut. 6 bidertzen, 2 zatitzen, simplifikatu daitezke. 6 zati 2 egin daiteke. 6 zati 2 zen bada, 3. Orduan, kanpoan dagoena 3 da. Eta orduan, barruan, gelditzen zait hau, 2 isak enzazpi. 2 hori joan da, zergatik, zatiketa egin dudalako. Jarraitzen dut, hau biderketa arrunta da, 6, gehi, eta hemen zer dugu? 6 bidertzen, 6 zatitzen, zeiten dugu, kendu. Orduan, behitzek, parentesi barruan, isak enbi. Lehenengo pauso eman dugu, erantara, kendu ditugu izendatzaileak, baina parentesiak agertzen dira. Horregatik hemen esaten dugunean, parentesiak kendu eta izendatzaileak, baina batzutan, bueltatzen gara lehenengo pausora. Gerta egiteke hori, Horren, guazen parentesi hauek kentzea. Kentzen ari da, zer esan edu, gai hau dena, ze hau kenketa bada, gai hau, egin behar dugu, banantze protatea. Ezin dugu egin, lauken 3, kontuz, lauken 3 ez, ze 3 bidertzen ari da. Horren jarriko dugu 4, eta hemen zer gertatzen da, egin behar dugula, biderketa, kenketa dagolako, zeinuak aldatu behar dizkiogu. Horren egin dugu, 3 bider 2, 6 isan, baina positiboa delako, jarri dugu negatiboa. 3 bider 7, 21, kentzea delako, batutzen. Aurkakoa beti, ken duelako. Berdin, 6, eta batuketa badago. Batuketa badago, alperrik dago. Kendu ezakegu parentesia. Hola gehituko izateke. Urreko pausoa zein da, atalak simplifikatu. Horren, hemen dugu, hau bakarrik, minus 6 isa, jartzen dut minus 6 isa, eta bi hauek bai, egin dezakegu, 4 eta 21. 4 eta 21, 25. Hemen, isari bakarrik dago, jartzen dugu isa, eta hemen dugu, 6, ken 2, zen bada, 4. Horren arti bat dugu isa, egun jarko ditugun. Ezkerren eskubian. Hemen nola den, negatiboa, nik uste bedela, jartzea hor, ezta? Positiboa. Horren, hemendik desagertua eziko dugu isa. Horren, jarriko dut horrela. Esan dugu, hemendik kendu behar dugula isa, horren jarriko dugu, gehi 6 isa. Horren, erantara, joaten dira isak. Eta hemendik kendu beharko dugu 4 hori. Ze hemen eman dute, isa dituzten gaiak. Horren, gehi 4 baldin bada, jartzen dugu, ken 4 bietan, joaten zaizkit 4ak. Eta zer egiten zait, 25, ken 4 izango da, 21. Hemen dago isa, horrek esan du, bat dugula, isa bat. Eta hemen, 6 isa, bat eta 6, 7 isa. Urreko pausoa, zein da, isolatu. Hortako zatiketa egin badut, jarriko dut berago. Zer egin zatitu badut, isa bakarrik utzi badut.
zazpikin, ez da? Horran egiten dut zazpi, erabatara hau joan egiten da, eta zatiketa egiten dut, 21, zazpi, 3, eta hemen isa. Jarretzakegu horrela, edo jarretzakegu horrela, berdin du. Normalean, ez du horrela jartzen, horrela jartzen da. Hasi behar dugu pausoak banan egiten. Lehenengoa zer da, parentesiak kentzea. Zenbat parentesi ditugu? 2, hau eta hau. Horran bio kenduko ditugu. Goazen lehenengoarekin. Zer egiten parentesia kentzen? Kentzen ari bada, barruko zeinoak aldatzen ditugu, eta kitxo, ezta? Horran, besteak kopiatzen dugu, isa, biren, zer da, positiboa jartzen dugu negatiboa, zer da, negatiboa jartzen dugu positiboa, berdi? Toren, parentesia hau zer egiten bidertzen irukin. Horran, banatu, egin behar dugu, banatzea proetatea. 3 bider isa lauden, izan batzateke horrela, ezta? 3 zeik daira bidertzen, gogatu zaitez, beti zenbakitzailearekin, horra, hau izan batzateke horrela, 3 bider isa, 3 isa, bat bider lau, horra, hau izan batzateke 3 isa lauden. Jarra ezagun. Horreko da, 3 bider bi, 6. Ikurrak ez ditut aldatu, aurrean positiboa dudalako. Hemen ze gertatzen da, hori ez da parentesiarik, jartzen dugu, hola uzten dugu. Hurreko pausoa izan daiteke simplifikatzea, hemen jartzen du, baina kenduak dituzke bi hauek ere bai, egokiena behar bada, kaso honetan, izan batzateke izeratzaileak kentzea, erabat, denak. Eta hortara, batuketak eta kenketak erresango ditugu. Batzutan erresango izaten da egitea lehenengo. Kasu honetan, egingo ditugu izendatzaileak kentzea. Zein da multiplo komun txikiena? Behen dugu, 2, 4, 2. Hau edia, bat. Horran, multiplo komun txikiena izango litzateke 4. Horran, bidertuko ditugu denak, 4kin. Hoi da kopiatuko duena. 4kin bidertzen dut, 4, 4, hona bere bai. Lauki bidertzen dut, eta lauki bidertzen dut, merkaro, honek behar du parentesia. Hasiko gara. 4 bider isa, zati 2. Zen bada? 4 zati 2 da 2. Horran, hau izan bazateke, 2 isa. Ego dut poliki hau hemen, ikusi. 4 bider isa zati 2, hau da bate, 4 bider isa, 4 isa, bider 2, 2, horran, 4 zati 2, da 2, beste modua erauntaren diteke. 4 da 2 bider 2, kendu, 2 isa gehitzen. Modu desberdin gode egiteko. Urrengoa, 4 bider 2 isa, 8 isa, negatiboakin, Urrengoa, 4 bider 2, 8 baitere. Berdin, oan esku iraguaz. Ea bat. 4 bidertzen, 4 zatitzen, ze dezakegu, kendu. 4 zatira bat delako, horran ez egunen, 3 isa. Usten, hemen izatzailea gaude. Jarri dezagun. Gehi, 4 bider 6, hogeita 4, ken, eta alin badugu, 4 zati 2, bidertzen 4. 2 zatitzen, 4 zati 2, 2. Orduan, izan zatike horrela. Bueno, berriro, itzuli gara parentesietara. Parentesia kendu behar dugu. Eta gero jasiko ere urrego pausoak emate. Alerta guztiz ere, albada, aldugunean behitzak, atalak simplifikatu egin behar dira. Horrak, nola indik hemen dut, 2 isa, ken 8 isa, hau bain dezake dala. 2 isa, ken 8 isa, jartzen du 6 isa, negatiboa noski. Behitzak pixka bat simplifikatzeko, zemen bestela, gehi pila bat daude. 3 isa, gehi hogeita lau. Bueno, orain, 2, zei da, bidertzen parentesiarekin. Ze parentesia bikin ere bidertzen. Baina kontuz, hau oso importantea da, kenketa bat da, horrak, gai guzti hau, handi hau, zei da, kentzen orduan, hauei, zein barzaie, ikurra edo zeinua aldatu. Horra hasiko gara bidertzen. Banatzen bat dugu, horrela, 2 bider isa da, 2 isa, zer da, positiboa, jarrizagun negatiboa. Eta 2 bider bat, 2, zer da, positiboa, negatiboa. Orain, egin behar duguna da, atalak simplifikatu. Hau simplifikatu dugu, pausoa eman diogu.
Horan, hau simplifikatu bat dugu. Guatzen guztia. Hemen dugu hiru isa eta hemen dugu ken bi isa. Zer bada hiru isa, ken bi isa? Isa bat bakarra ez da. Hola jarriko dut, eta behar bat. Eta hemen dugu gai askeak 24 eta ken bi. Izan batzateke 22. Hau ja, gure betikoa da, ezta? Erabaki behar dugu isak nun utziko ditugu ezkerran eskubian. Nire aurkoa da, albari malabentzat, isak beti positiboak ustea. Horan hemen negatiboa da, hobe da isak horre dukitzea, ezta? Horan hori da ingo duguna. Jarriko horrela, hemen horrela, hemen ikan kendu behar dugu. Horan, bade dut nik minus 6 isa, zein bat dut gehi 6 isa bietan. Horan, erantzera joaten dira isak, eta hemen, egon behar dute gai askeak. Horan, hemen ikan kendu egin behar dugu. Hemen zer dugu, 22 positiboa kendu behar dugu, 22 eta 22 bietan. Eta azte geditzen zaigu orduan, hau, joaten da, 8 ken 22. Kalkulatu behar du, noski, da, minus 14. Eta isa bat gehi 6 isa, 7 isa. Hurrengo pausoa da, zatitu, hemen jartzen duen bezala, isa isolatu, hortako zatiketa bat dugu, zerekin, isa zerekin dago 7ekin, horan biak 7ekin zatitzen ditut, kentzen dira 7ak, minus 14, zati 7, zen bada, minus 2, eta hemen isa gehitzen zait. Horan, emaitze izan zateke, isa berdin minus 2. Hau, edo gauza bera da. Eta horrela baituko genuke. Bideoa lagungarria izan zaizulakoan beste bat arte. Agur?